animalien ugalketa. Izaki bizidunek ugalketako funtzioari esker, espeziak irautea lortzen dute. Hau da, espezie bereko izakien artean, izaki berria sor ditzakete ugalketa funtzioari esker. Ugalketa motak. Animali batzuen ugalketa, ugalketa sexuala da. Ugalketa mota honetan, arraren eta amaren arteko harremana ezinbestekoa da. Arrak espermatozoideak sortzen ditu eta emeak berriz oboluak. Beste animali batzuen ugalketa aldiz asexuala da. Horrek esan nahi du sexua ezberdineko animalien arteko harremanik gabe ugal daitezkela. Adibidez, itsasizarra. Batzuetan obuluak amaren barnean ernatzen dira, horri barneko ernalkuntza dela esaten zaio. Adibidez, ugaztunak, hegaztiak eta narrastiak. Beste animalia batzuetan berriz, emeek obuloak uretara botatzen dituzte eta harrek espermatozoide uretara isurtzen dituzte. Ernalkuntza horri, kanpoko ernalkuntza deritzo. Ugalketa mota hori dute arrainek eta zenbait anfibioek. Animalia batzuek arrautzak erruten dituzte. Oviparoak eta boviparoak dauzkagu haien artean. Gainontzeko animalien kumeak amaren sabeletik jaiotzen dira eta deitzen ditugu biviparoak. Oviparoak. Arra eta emearen hazia emearen barrenean sartzen da eta arrautza amaren sabelean sortzen da. Ondoren erruten dituzte kabi batean. Zitatzeko arrautzak berotu behar dira eta bolada bat pasata gero txitoak edo kumeak jaiotzen dira. Oboviparoak. Ugaltze prozesua ez da oboviparo edo errule guztietan berdina. Batzuetan barneko ernalketa sexuala gertatzen da. Beste batzuetan berriz kanpoko ernalketa. Kasu honetan, oboviparoen artean, animalia hauen emearen barrenean inkubatzen dira arrautzak. Eta ugalketa prozesua barneko ernalketa bidez egiten da. Adibidez, zenbait marrazok eta suge asko. Bukatzeko biviparoak daude. Animalia biviparoa barneko ernalkuntza dute. Hau da, amaren barrenean gertatzen da obaloaren ernalkuntza. Horrela dauzkagu, txerriak, bokak, ardiak, jirafak, ugaztun guztiek horrelako sistema dute. Guazen moren ikustera beste motatako ugalketa. Metamorfosi. Metamorfosi animalie batzuen garapenean, embrioi eta helduen fasean bitartean, gertatzen diren aldaketa anatomikoen multzoa da. Animalia asko ez dute jaio berritan helduen itxura. Haien embrioitik larba bat ateratzen da. Hau da. Zenbait fase igaro ondoren animalia heldu bilakatzen da. Larba eta gero krisalida eta krisalida eta gero animali heldua sortzen da. Kasu honetan, baita ere dauzkagu tximeleten metamorfosia. Oso ezaguna da, arrautzetatik arrak ateratzen direla, arra bihurtzen da tximeleta, tximeleta bihurtzeko krisalida ren fasetik pasatzen da. Eta krisalidatik ateratzen den insektua erabat berria da. Esan dugunaren bezala,
Metamorfosi ere bai sortatzen da zenbait anfibioetan. Kasu honetan, igelarena. Igelek, arrautzak erruten dituzte uretan. Larbak jaiotzen dira eta lehendabiziko metamorfosiaren lehendabiziko fasea uretan ematen dute. Denbora pasa ahala, beraien hankak eta igelaren itxura hartzen dute, azken fasean uretatik ateratzen.